Ekainaren 9an Europako hauteskundeak Frantziako estatuan leian 38 zerrenda, gauza frango menturaz gehienak deliberatzeko, baina batzuek ez dute bat ere interesik. Non, pas trop. Non, désolé. Pourquoi? Allez, belle journée. Bon, parce que ça m'intéresse pas la politique. Europa eta Frantzia osoan bezala eskuin muturraren gorakada Ipar Euskal Herrian ere bozkatuena Gixune, Etxarri edo Suuskune bezalako herrietan. Ah non, je voterai jamais l'extrême droite, jamais de ma vie. Emazte hauek kezkatua da eskuin muturraren gorakadaren gatik, ikusiz zenbait gerla izan den eta dagoen, eluke sekulan olakoen alde bozkatuko. Pas voter l'extrême droite, c'est trop important. Je suis fils d'immigrés italiens, donc ça me perturbe un peu toute cette montée de l'extrême droite, quoi. Italiako etorkinen seme hau ere kezkatua, biziki. Pays basque avec. Algunas ideas son buenas, pero otras no. L'extrême droite? Oui. Je suis pas étonnée qu'elle monte, quoi. Emendatzea ez da bat ere harrigarria. Ça nous préoccupe, surtout l'avenir de nos enfants. Emazte hau kezkatua da bere aurrentzat, bere ustez eskuin muturrak ez baitu sekulan deusunik ekarri. Voilà, un message clair, justement pour contrer en fait la réponse de l'extrême droite. Gizonunen arabera buru egiteko mezu argiak behar dira, ekonomia eta ekologia mailan eskuin muturra bazterketa bertzerik ez baita. Herritarrek bezala, hautagaiek eta ordezkariek ere solas eta kezka berak aipatzen dituzte. Edouard Philippe, Frantziako lehen ministro ohia, Baionan izan da duela zenbait egun. C'est que partout en France, il y a des choses difficiles. Partout en France, il y a une inquiétude, c'est tout à fait clair. Parisen delarik kezkatua da, baina herri ibiltzen delarik lasaiago agertzen da, indar eta ekimen frango ikusten baitu. Les gens qui veulent que les choses aillent mieux. Uste dut ez girela aparte izango da rakasta, eta nik pertsonalki ikusten dut hori gazteen mailan, hala ikusiko da nola zinez gero konkretuko bozkatua izango den Ipar Eskolegian, baina izango da eskuin muturra ene ustuko azkarra, eta hortarako hor gira gure botza albezain azkar entzunarazteko. Eta preseski militantea delarik eta agintean delarik ere zenbait tokitan ala ere, nola egiten da eskuin mutur hori borrokatzeko? Uste dut ez da bortxaz kriminalizatu behar, zen eta ikusten dugu euneko 40, kasik behaz bozkazalean bat biren gain joango da eskuin muturraruntz. Guk badugu ere gure ardura hortan zen eta aferetan izan gira, beraz uste dut humilki aretu behar da eta eguneroko gaietan adibide konkretuak emanez. Hala uste dut ez dela sozial mailan ezin dela alternatiba izan, hala uste dut eguneroko problematikei erantzun behar da simpleki. Il faut démasquer l'imposture du Front National. Le Front National, que ce soit au Conseil européen comme à l'Assemblée nationale, vote toutes les lois libérales contre le monde du travail. Eskuin muturraren gezurrak agertu behar dira, Frantzian eta Europan langileen abantailen kontra bozkatzen baitute beti, eskuinaren hildoak lagunduz, edatzen duten erra salatzen dute ere, buru egiteko baserriguneetan eta zerbitzu publikoak babestu behar direla uste du alderdi komunistak. Le refus d'être différent. Ekologia baikorra eta lurraldeak taldean Eusko Alderdi Jeltzalearen zonbait kide, zerrendaburua eletan izan da Pariseko eskualdeko presidentorde zentrista eta ekologista da. Il faut répondre à ces colères. S'il y a des colères, quelles sont ces colères, pourquoi il y a des colères? Haserreak kezkak daude eta erantzun behar zaie, zergatiak ongi ulertuz, mespretsuarekin bukatu behar da, baserriguneetako jende frango baztertua sentitzen da, garraio publikoak sustatu behar dira, laborantza kontuan hartuz ere. Eskuin muturra bihurtzen da gizakien, gizon emazteen aspektu itzaltsuenei buruz. Erran behar da egia. Erran behar da, Europa ez balitz ez gintaikela babestuak ekonomikoki eta mundu mailan errautsiak izaten algintaizkeela. Europari esker dela, gure arteko merkatu zabal bat sortu, merkatu babestu bat nun kontsumitzailua babestua den, nun ere laborariak babestuak diren, badira akatsak. Aitortu behar da hori eta erran behar da. Bereziki mendiko hemengo laborantza tipia ez da aski lagundua. Laborantza horrek badu rol ikaragarria desafio ekologikoari buruz edo klima aldaketari buruz. Hor, Europak behar du gehiago indarregin, gehiago bere diru laguntzak bihurtu laborantza mota horiek laguntzeko eta ez laborantza industrialak. Baina Europak gabe elitaizke hemen lurralderik eta laboraririk gehiago.
Ekainaren 9 Europako hauteskundeak egun bakarra, Euskal Herri oso-osoak egun berean bozkatzeko parada duena.